Beno, bideo honetan jarraituko dugu Pitagorasen teoremaren aplikazioekin. Kasu honetan, trapezio zuzen bat izango dugu eta kalkulatu behar dugu bere azalera eta perimetroa, eta horretarako Pitagoras erabili beharko dugu. Adibidez, trapezio zuzen baten oinarriek 25 cm eta 38 cm neurtzen dituzte. Eta altuerak 19 cm neurtzen ditu. Kalkulatu trapezioaren azalera eta perimetroa. Lehenengo eta behin, trapezio zuzena marraztuko dugu. Bai? Goratu, trapezio zuzena da, trapezio bat, non alde bat zuzena da, eta beste aldea zeiarra. Hau da, alde zuzena eta alde zeiarra. Neurriak ere jartzen ditugu, oinarri handia 38 cm neurtzen du, oinarri txikia 25 cm neurtzen du, altuera 19 cm, eta gero alde hau kalkulatu beharko dugu, ze hemen daukagu triangelu zuzena, eta alde hau kalkulatuko dugu, nola? Oinarri handia, ken zatitxo hau da, eta zatitxo hau da oinarri txikia. Hau da, 38, ken 25, 13 cm. 13 cm da, hendik ona doan katetoa. Eta alde zeiarra izango da X. Bueno, lehenengo eta behin, trapezioaren azalera kalkulatuko du. Horretarako goratu beharko dugu formula. Trapezioaren azalera izango da oinarri handia, gehi oinarri txikia, dena zati bi eta emaitza bider altuera. Orduan, hau izango da berdin, oinarri handia, 38 cm, gehi oinarri txikia, 25 cm, dena zati bi bider altuera. 19 berdin, 38 gehi 25, 73, zati bi bider 19. Kontu hauek eginda, lortzen dugu azalera 588,5 cm karratu. Bueno, azalera eginda daukagu. Orain perimetroa, baina perimetro kalkulatzeko, hau da, alde guztien batura, beharko dugu alde zeiarra, eta alde zeiarra kalkulatzeko Pitagorasen teorema erabiliko dugu. Bai, Pitagorasen teorema erabiliko dugu trapezioaren alde zeiarra kalkulatzeko. Goratu Pitagorasen teorema da hipotenusa berbi berdin kateto bat berbi gehi beste kateto bat berbi, edo A berbi berdin B berbi gehi C berbi. Gogoratu zein da triangelu zuzena, hau, eta X izango da angelu zuzenaren kontrako aldea, hau da, X da hipotenusa, 19 da kateto bat, eta beste katetoa 13 cm. Orduan, zer izango dugu? X berbi berdin 19 berbi gehi 13 berbi. X da hipotenusa berbi berdin kateto bat 19 berbi gehi beste katetoa 13 berbi. Karratuak egiten ditugu, X berbi berdin 19 berbi 371 gehi 13 berbi 169, batuk eta hau egiten dugu, X berbi berdin 371 gehi 169, 169, 530, eta karratuak kendu beharko dugu, beste aldean erro karratua jartzen. Hau da, X izango da 530 zenbakiaren erro karratua kalkulagailuarekin egiten dugu, eta hori ematen du 23,02 cm. Hau da, alde zeiarra. Eta horrekin ja, perimetroa kalkulatu dezakegu. Perimetroa izango da, alde lau aldeen batura, 38, hau da, oinarri handia, gehi 25, oinarri txikia, gehi 19 altuera hau, gehi alde zeiarra, 23,02 berdin 105,2 cm, eta horrela kalkulatu dugu azalera eta perimetroa. Beno, orain beste adibideak ikusiko dugu. Kasu honetan, trapezio isozele izango da. Eskatzen digute, kalkulatu trapezio isozele baten azalera eta perimetroa jakinda oinarriek 30 cm eta 48 cm dituztela, eta alde zeiarrak 50 cm dituela. Bueno, lehenengo eta behin gogoratu trapezio isozele bat marraztuko dugu. Trapezio isozelea da, trapezio bat non bi alde zeiarrak berdinak neurtzen dute, bai? Hau da trapezio isozele bat. Bi altuerak ere marraztuko ditugu, eta datuak alde zeiarrak 41 cm neurtzen du. Oinarri handia 58 cm neurtzen du, eta oinarri txikia 30 cm neurtzen du. Hurrengo paso izango da, zatitxo hau kalkulatzea, zenbat neurtzen du zatitxo hau, bai? Alde hau, zergatik triangelu zuzen bat daukagula, eta hori barko dugu altuera kalkulatzeko. Hau kalkulatzeko zer egingo dugu? Oinarri handiari kenduko diogu oinarri txikia hau, eta horrela kenduko dugu zatitxo hau, eta geldituko zaigu zatitxo hau gehi zatitxo hau. Berdinak direnez, gero zati bi egingo dugu lortzeko hau. Hau da, egingo duguna izango da
berrogeita zortzi ken hogeita hamar, dena zati bi. Oinarri handia, ken oinarri txikia, dena zati bi. Zatitxo hori kalkulatzeko, hau da, 18 zati bi, 9 zentimetro neurtzen du kateto honek. Hurrengo paso izango da, altuera isa izango da, eta Pitagorasen teorema erabiliko dugu trapezioaren altura kalkulatzeko. Gogoratu Pitagoras. Hipotenusa berbi berdin kateto bat berbi gehi beste katetua berbi, edo A berbi berdin B berbi gehi C berbi. A hipotenusa izan da eta beta C katetuak. Gure kasuan, hipotenusa da angelu zuzenaren kontrako aldea, hau da, hipotenusa izango da 41 zentimetro, eta 9 zentimetro izango da kateto bat, eta beste katetua izango da X. Orduan, ordezkatuko dugu Pitagorasen. 41 berbi, hipotenusa berbi, berdin kateto bat isa berbi, gehi beste katetua 9 berbi, eta orain karratuak egingo ditugu. 41 berbi, 1681, berdin isa berbi, gehi BH berbi 81. Orain 81 beste aldera pasatuko dugu, A positibo dagoenez, beste aldera kentzen pasatuko da. 1681 ken 81, berdin isa berbi. Orain kenketa egiten dugu, 1681 ken 81, berdin 1600, hau da, isa berbi berdin 1600. Eta orain karratuak kenduko dugu, beste aldean erro karratua jartzen. Hau da, isa izango da 1600 zenbakiaren erro karratua. Eta honen erro karratua da 40 zentimetro. Hau da, altuera hau 40 zentimetro nutzen du. Eta orain jasiko gara azalera eta perimetroa kalkulatzen. Bueno, perimetroa da alde guztien batura, hau da, oinarri handia, 48 zentimetro, gehi, oinarri txikia, 30 zentimetro, gehi alde zeiar hau, 41 zentimetro, gehi beste alde zeiar hau ere, 41 zentimetro, hau da, berdin, 160 zentimetro, hau da, perimetroa. Eta azaleran formula gogoratu, oinarri handia, gehi oinarri txikia, dena zati bi, bider altuera. Berdin, oinarri handia, 48 zentimetro, gehi, oinarri txikia, 30 zentimetro, dena zati bi, bider kalkulatutako altuera, 40. Berdin batuketa egiten dugu, 48 gehi 30, 78 zati bi, bider 40. Eta hau egiten lortzen dugu azalera, 1560 zentimetro karratu. Agur.